Nafarroaren egunean hemen bazen jendeak gertatzen badira hemen zirenak horroituko dira egun hortan berian gaurko eguraldia ginuela. Hau da, ziklo berri baten hastapena eta arratsaldeko altxatu zen eta gaur berdin gertatuko da. Guai arrolako gaztiak sartzen dira. Bai, beraz, lehenik Biliboneko joaldunak etorri dira. Joaldunak usaian erraten dute espiritu txarrak usatzen dituztela, baina gaur etorri dira euriaren usatzerat etorri dira. Eta egin dute, seguro baiet. Eta gero ziren ziganteak, Maitire eta Salvador, eta bai arrolako gazteak, eta ondotik, bai heldu dira txarangak. Beraz, hasiko dugu gure goizeko emanaldea, bezolari hau, zeren egiten, eta gero Karmelen mirritzina entzunen dugu. Dene beharra baitugu gure oderi hauen usatzeko eta euri hau getiarazteko. Haupa txalo bat, eta txalo bat ere txistulariei. Astera goaz, Persuko gaurko jarduna, apirilaren bainan zergatik jarria zauko, zerua iluna, Ogoita hamargaren urteak hartze du airostasuna. Altxa dezagun Nafarroako bi alden anaitasuna. Zirela, dinagira baigo gira, goizuntan ono ez da ikusten, iguzkiaren dirira, baina alare plazan ageida, jendean izdinak dira. Iguzkia edo euria izan, beti nafartak baira.